Austria, Frantzia, Luxemburgo, Herbeherak eta Belgikaz dago inguratuta. Gainera, iparraldean ipar itsasoa eta itsaso Baltikoa dauzka. Ibaia, Ebak 1091 kilometro nortzen ditu, eta 151 ibai luzenetakotan sartzen da. Ueserrek 450 kilometro nortzen ditu, eta hemen ikusten duzu bezala, hau da Ueser eta hoi Elba, eta oso zabalak dira. Berlin ipar-ekialdean dago eta 3,47 milioi biztanle ditu. Elbe ibaia pasatzen da eta garraio garrantzitsuenak itsasontziak, taxiak eta autobusak dira. Gainera, museo famatuenak Neuss, Berggruen eta Gemal dira. Hiriak eta probintziak, hiri garrantzitsuenak, Munich, Berlin, Hamburgo, Düsseldorf, Kolonia eta abar. Probintziak, Düsseldorf, Berlin, Turin eta abar. Marko alemana erabiltzen zuten. Elikadura. Alemanek jaten duten gehiena saltxitxa, garagardo eta kodilloa da. Kirola, atletismoa, kotxe karrerak, saskibaloia eta abar. Historia. Bigarren Gerra Mundiala. 1920 eta 1939tik 1945 izan zen. 7 milioi pertsona hil ziren Alemanian, eta 25 herrialdeek parte hartu zuten. Adolf Hitler 1889an jaio zen, eta Berlineko aparkaleku baten suizidatu zen. Bestelako, 80 milioi, 730.000 biztanle ditu. Alemaniaraz hitz egiten dute. Monumentu garrantzitsuenak, Museo Zaharra, Berlineko Estadio Olimpikoa eta abar. Bestelakoak, jantzi tradizionalak Dirling eta Lederhosen dira. Dirling emakumezkoentzat eta Lederhosen gizonezkoentzat. Gainera, jai famatuenak Oktoberfest eta Der Karneval Bonko dira. Hau Der Karneval Bonko eta hau Oktoberfest. Bitxikeria, garagardo asko edaten zuten. Pertsona bakoitzak urtean 120 litro edaten ditu. 5.000 garagardo eta daude. Eta Alemaniak eta Estatu Batuak medaia gehien irabazi dituzte. Kaixo gu nahi eta de gara eta gaur Turkiak proiektua aurkeztu behar dizuet. Kokapena. Turkiak, Siria, Irak, Georgia, Grezia, Armenia, Bulgaria, Iran eta Zipre ditu. Turkia Europako hego-ekialdean dago kokatuta, hemen ikusten bezala. Paisaia. Turkiak mendebaldea oso menditsua du. Berriz, ekialdea, iparraldea eta hegoaldea ez du oso menditsua. Istanbuleko biztanleria. Istanbulek guztira 14 milioi biztanle inguru ditu. Ibaiak, Eufrates, Tigris eta Kizilmar dira. Eufrates iparraldean jaio eta ekialdean itsasoratzen da. Tigris erdialdean jaio eta hego-ekialdean itsasoratzen da. Kizilmar erdialdean jaio eta iparraldean itsasoratzen da. Zer garraio erabiltzen dira Turkian? Kotxea, autobusa, metroa, avioia eta itsasontzia erabiltzen dira Turkian. Monumentuak eta museoak. Monumentuak, Hortako mezkita, Dolmabahce Palazzo eta abar. Museoak, Ataur Museoa eta Spesos Museoa. Bitxikeria, Pamukkale iturberoak ikusten duzuen bezala hauek dira. Urte osoan irekita daude nahi duela bainatzeko. Midas leyenda da ikusten zuen dena urrea bihurtzen zuela.
eta mendebaldetik nahiz iparraldetik dauka ozeano Atlantikoa. Klima. Klima oso suabea eta aldakorra da. Klima epela eta ezeatia. Erdialdean eta ekialdean temperatura aldaketak handiak egoten dira. Neguan ez dira 5 gradutik jaisten eta udan 26 gradutik ere ez. Bueno, baren esango izet Irlandako ibai nagusi. Lehenik eta betako Irlandako ibairik ospetsuena eta zuzena dala Sahara ibaia. Eta gero daukeu Ban ibaia 129 kilometro egite ditura. Eta gero baita dauzkeu bi ibai oso ospetsu dira baita Thornfleet eta Finn. Orain geografia fisikoz buruz hitz egingo dugu. Bueno, baren esango izet Irlandako hiriburue. Jakingo ez bezala Dublin da. Orain hiriburu garrantzitsuak. Donegal, Sligo, Galway, Cork eta Glasgow. Limerick. Baren esango izuet Irlandako biztanleriko purde. Irlanda ditu 4.500.000 biztanle eta Dublinen
652 kilometro ditu. Adigiok 410 eta Tiberrek 406. Klima. Italian neguak suabeak dira eta abuztuak beroak. Italiako klima mediterraneana da, 12 eta 18 graden artean egoten da normalean. Udan beroa egiten du eta neguan hotza eta euria. Hiriburuko kokalekoa eta biztanleria. Esan dugun bezala, Europako egokialdean dago. 2015an 60.605.000 biztanle zituen. Eta Erromak hortik 5.808.000 hartzen ditu. Hemen ikusten zen bezala, Juventuseko estadioan jende pila bat dago. 51.500 pertsona ingurualdea. Ibaia. Italiako hiriburua Erroma da eta bertatik Tiber ibaia pasatzen da. Hau Erromako zatia da, eta hau Tiber ibaia. Garraio zerbitzuak. Italian autobus turistikoak, taxiak, trenak, avioiak, autobusak eta abar daude garraio zerbitzuak. Monumentu eta musea. Italian monumentu politak, interesgarriak eta ikusgarriak daude. Gehienak Erroman aurki dezakegu. Erromako arte museoa, Koliseo Erromatarra, akoduktoa eta Erromatar zirkoa. Hau, beste monumentu bat da, la Torre de Pisa izena du. Hiri garrantzitsua. Italiako hiri garrantzitsuak hauek dira. Erroma kapitala, Milan, Napoli, Turin eta Palermo. Lurraldeak, probintziak. Italiako 31 probintzi ditu, eta garrantzitsuenak Turin, Milan, Erroma, Napoli, Palermo eta Genova dira. Dirua. Italian lehen lira erabiltzen zen, baina gaur egun euro erabiltzen da, eta oso famatua da bakoitzak bere diseinu bakarra duelako. Biztanleria. Italiak 60.655.591 biztanle ditu dira. Berrehun bat koma hiru biztanle metro karratzeko dira. Erroman 5.877.472 pertsona daude. Hau, Italian dagoen iturri famatu bat da. Italiako hizkuntza. Italiako hizkuntza italianoa da. Kultura. Abuztuak 15ean, Ferragosto ospakizuna ospatzen da. Italian, tradizionala eta gizonak, galtamotzak eta txapel bat ematen eta neskek gonagat eta mantrat dorez bat. Otsaiak 4ean, koko dantza, letxera inauteriarekin batera ospatzen da. Elikagai. Italian gehien jaten den janaria espagetia, pizza edo makarroiak dira. Bitxikeriak. Italiako futbol selekzioak 5 aldiz irabazi du mundiala. Eta Italian lehenago lira erabiltzen zen, baina gaur egun euro. Eta hemen ikusten zen bezala, beste bitxikeri bada Italiako futbol selekzioko jugador honek Gennaro Gattuso mundialotan uste zuela bere sudadera eramaten bazuen bere kamisetaren azpian
Mundiala irabaziko Kaixo Milena naiz. Eta ni Nora eta Amago. Erdiera eta paisaia. Lodiako golkotaz eta itsaso baltikotaz inguratuta dago. Ezertala bada eta Finlandiako lurraldearen laurden bat zirkulu polarraren barruan dago. Hau da Finlandia, eta hau da zirkulu polarra eta roan limitik zeharkatzen da. Ibai nagusiak. Finlandiako ibai nagusiak Tornio, Muonio eta Oulu dira. Hau Tornio da, hau Muonio eta hau Oulu. Klima hegoaldean kontinentala da, iparraldean artikoa, eta udaberri honetan eguan lakuak, ibaiak eta bat izoztuta geratzen dira. Hemen ikusten bezala, hau ja da erdi izoztuta eta hau ja izoztuta. Eta hori hasiko da hiriburu buruz hitz egiten. Finlandiako hiriburua Helsinki da, eta 572.550 biztanle ditu. Eta Helsinki Finlandian hegoaldean dago, eta Ibaina. Banta ibaia da Helsinkitik igarotzen dena. 100 kilometro ditu gaur eta oso luzea, baina 1685 kilometro karatu ditu. Hau da Banta ibaian dagoen izozturik garatzen dena, eta hau da honen izozturik. Finlandian ibiltzen den garaia ditu, tranbia, autoak, autobusak, trenak eta berriak dira. Eta hau da Finlandiako matrikula. Monumentuak eta museoak. Finlandiako monumentuak gori eta arrokatunturi die. Eta museoak Finlandiako Museo Nazionala eta Finlandiako Arkitektura Museoa. Hau da Levi arrokatunturi eta Finlandiako Museo Nazionala. Bitxikeriak. 95.000 euroko isuna jaso zuen enpresario batek azkarregi gidatzeagatik. Eta 2017ko apirilaren 5 gertatutakoa da, baina honengatik da garrantzitsua. Bigarren isunik handiena da, Nokia presako exekutibo batek jasotako 116.000 euro